Gabon, eskerrik asko denori etortzeagatik. Mai inguru hau, edo, bueno, mairik ez daukagu, baina inguru hau, zeraingo gure esku dago kantolatu du, eta zerain laben babesarekin. Goierri Telebistak ere baliabideak jarri ditu, eta hor dituzue, grabatzen. Eta gurekin daude Iñaki Soto eta Xabier Barandiaran. Bakoitzak, nik beraiek aurkeztu beharrean, bakoitzak bere buru aurkeztuko du. Vale? Zu iritsi zehazkena, zu aurkeztuko duzu lehenengo zure burua. Xabier, nortzera esaiguzu? Bueno, ez dago sekretu handirik, Gabon, lehenengo denoi. Eskerrik asko etortzeagatik eta mila esker baitere antolatzaile gonbidapena egiteagatik. Ni oso gertuko naiz Ataundarra eta hori da nire aurkezpenik onena. Naiz Ataundarra eta Ataunzalea. Eta Ataunen jaio nintzen eta Ataunen bizi naiz. Eta hortik aurrera ba, beste guztia pixka bat bigarren mailakoa da soziologoa naiz. Eta bueno, soziologiako irakaslea naiz Deustuko Unibertsitatean eta momentu honetan koiunturalki baita ere, ba Gipuzkoako Foru Aldundiko gabinete burua eta Eusko Alderdi Jeltzaleko kidea. Nahiko da horrekin. Bai, eskerrik asko. Iñaki, zure txanda. Ba, ni izatez Iruindarra naiz, Iruñakoa. Baina baita bat urtez egon naiz Gipuzkoan bizitzen, Lenornanin eta ondoren Zarautzen. Eta orain Iruñara bueltatu eta honezkero 21 urte egin ditut ere han bizitzen. Luego momentuz bat irudi Nafarroak irabaziko duela leia partikularago. Ni Donostira joan nintzen filosofia ikastera. Iruñan neukaran aukera bakarra zalako Opusen ikastea. Eta nire aitak beti esaten zuen hori zala Moskura erlijioa ikastera joatea bezala. Eta gainera nire ikasketa guztiak ikastolan euskeraz egin dituen, orduan aukera zan ere ara joateko. Eta nola maitu nun kazetari edo zuzendari edo naizena. Ba, unibertsitatean nengola hasi nintzen Montenegrori buruz ikertzen, bertara joan nintzen referendumea, eta garai hartan garako zuzendaria zana lehenengo Balkanetako gerran egonda zegoen, eta horregatik interes berezia zeukan. Hola hasi nintzen, nik esan nien, nik ez nintzala kazetaria, eta orduan hasi nintzen iritzian, eta oraintxe egin ditut 10 urte periodikoan. Eta pentsa ze gaizki dagoen kazetaritza, filosofo bat jarri behar izan dutela periodikoko zuzendari. Bueno, baina filosofiak lagunduko du. Edo okertu ez dakit, hori irakurleek esan beharko dute, baina nahi laguntzen dit. Bueno, gaude Eliza batean, Elizatan lehen entzun egiten zan, ez? Elizatara etortzen zirenak eta direnak entzun egiten zuten. Gu etorri gera entzutera, baina hitz egitera ere bai, eta batez ere etorri gera pentsatzera, begira, eh? Gaur egun ez dago oso prestigiatuta. Baina pentsatzera etorri gera eta, bueno, ba, pentsatzera esan nahiko nukenik pentsatu hobetzeko. Ez da? Bueno, ba, Eliza batean, kasi ekintza liturgiko bat egingo dugu nekatuta etorri direnentzat. Eta lehenengo, nahi dizuet proposatu oso labur, hori bai eskatuko dizuet. Gu jarriko gera jakila Kataluniara begira, baina egia esan Kataluniako zalaparta zatia kanpoan utziko dugu. Gu hemen gaude pentsatzeko gure saio honetan, ez? Baina Kataluniari begiratuko diogu Euskal Herria pentsatzeko. Azken finean guri hori interesatzen zaigu. Oda nahi dut, labur, mesedez, bakoitzak, esatea, abia puntua jartzea, ez? Lehenengo puntua. Nun gaude, Euskal Herrian, Katalunian gertatzen ari da horren guztiaren testu inguruan, hau da, buru jabetza, asistu, mesedez. Neguztot, Kataluniak apurtu dituela gure familia politiko guztiek edo nagusiek dauzkaten kontakizunak edo relatoa. Eta gu oso sartuta geunden orain arte, batez ere, etaren amaieraren ondoren, errelatoen bataia horretan. Eta nire ustez hori da Kataluniak ekarri duena. Orduan, badauka gure indik gasolina pixka bat ibiltzen jarraitzeko,
baina nire ustez herri honek ez dauka etorkizunik ez baldin badiogu heltzen benetan errelato berri bati, eta zentzurretan ez horren beste ja eliza batean gaudela errelato parrokiano bati, baizik eta 21. mendean nolako herria pentsatzen dugun hemen bizi garen guztion artean. Uste dut ispilu horren aurrean jarri gaituela Kataluniak. Bueno, ikusten dut parte batean bat nator, ez, Iñakik egiten duen hausnarketarekin. Kataluniak uste dut jarri digula ispilu batean, eta ispilu horrek erakusten dituela ez beraien gauza honak eta mugak, baizik eta baita ere gureak. Eta gero sartuko gara behar bada hortan, zer dagoen ikasteko Kataluniatik, zen ikusten dut gauza interesgarri asko dagoela, baina Euskal Herrian, uste dut, orokorrean, eta aspaldidanik hau azpimarratu dut, uste dut sekulako krisi baten aurrean gaudela, momentu honetan. Eta gasolina gelditzen zaigu, baina gutxi. Ez dakit gasolinerara iristeko moduan izango garen, pentsatzen dut baietz, baina krisi horrek du zerikusian ere ustez hiru faktorerekin. Alde batetik, 1960 inguruan nolabait ere abertzaletasun klasikotik bereiztuz apostu estrategiko berri bat egiten duen belaunaldi batek, eta gero ezker abertzalea eta konformatzen den horren transizio ikaragarri batean gaude, eta hori familia potolo bat da Euskal Herrian, eta izugarrizko eragina du gauza guztietan, eta orduan transizio hori bizitzen ari gara. Eta beste alde batetik nik uste dut baita ere abertzaletasun historikoak egin duen hausnarketa, bereziki hausnarketa hori transizio garaian izan zen, baina gaur baita ere krisi handi baten aurrean aurkitzen da. Zergaitik, ba, nolabait ere azkunde krisi baten aurrean gaudelako, eta gure testu inguru aldatu egin delako, eta nolabait ere formulazio berriak behar direlako nolabait ere aurre egiteko. Krisi horri erantzten balin bazaio hirugarren bat, eta da benetan dagoen gizarte aldaketa, ez? Eta hori oso nabarmena da, gure gizarteak oso gizarte individualistak dira, konsumoko gizarteak dira. Badago jende aztena ondo bizi, baina orokorrean gizarte multzo handi bat oso ondo bizi gara, bizitza kalitate material ikuspuntu batetik behintzat bizitza kalitate ona daukagu, eta horrek parametro berri batzuetan kokatzen gaitu, eta uste dut bizi degula krisi hori, eta krisi hortan ba, etorri da batean Katalunia. Eta orduan, bueno, hortik gauza batzuk badaude hartu ditzazkegunak, eta behar bada beste batzuk ba, alde batera utzi ditzazkegunak, baina nik esango nuke hausnarketarako bide ematen duela, eta bueno, eta egin beharko degula hausnarketa hori. Ez garela horren erraz libratuko, herri bezala, benetan hausnarketa sakon bat egin gabe. Hau ez da hauteskundeak irabaztearen kontu bat, hemen dagoena da gure herriaren biziraupidea nola ziurtatzen dugun, ez? Eta hor, benetan hausnarketa sakon bat egitea ezinbesteko dela irutzen. Katalunian zehotzer ikusi badegu da gizarte mobilizazio bat egon dela, ez? Gizarte mobilizazio bat eta erakundeak ere mobilizatu dira, ez? Bi mugimendu horiek eman dira. Hemen, mobilizazioari dagokionez, zuk egin duzu gizartearen, bueno, argazki bat atera duzu, ez? Zure iritziko, nola dagoen gizartean, nola dagoen gizartea. Mobilizazioari dagokionez, beraien ispilu hori edo erabilita, gunun gaude, bai? Mobilizazioa, gizarte mobilizazioa, baina instituzioekin zubiak badaude, nun gaude? Zuka, egin duzu, nik uste banaketa bat oso, baina barkatu, Hasizu, nun gaude? Gure gizarte zibila Kataluniarra Kataluniakoarekin konparatuta oso satelite da. Alderdien oso satelite, oso klientelarra da. Eta norberak ditu bere gizarte zibilaren adierazpen diren egiturak gutxi gora bera. Badago ere beste alde bat dela eskalarena, eta da beraiek gure bikoitza gutxien ez dira. Eta horrek beste baliabide batzuk emate izkizu, beste arazo batzuk ere kartza izkizu. Tartean Barcelona daukate, hiri handi bat, Europaren testu inguruan. Eta gurea asko arrotzen gara gure gauza txiki hauekin, baina
termino errealistetan ez daukate zer ikusirik gure hiriek eta hangoek. Orduan uste dut desberdintasun asko daudela eta gizartean ere desberdintasun asko daudela. Eta gero kulturalki oso desberdinak dira gurekin konparatuta. Aspertu ez gaitezen. Imaginatu zazue, oraingo egoeran, 145 artikulua jarrita, hauteskunde batzu deituko balituzte Euskal Herrian, egoera horretan. Ba, okiko genituzke, abstentzionistak, boto nulo, bi edo hiru eszizio. Hori, hola, ba, gehiegi imaginatu gabe, ez? Nik askotan esaten dut, gu ez gara espainiarrak, baina ez da katalanak ere. Katalanak daukate beste kultura zeharo desberdin bat. Eta egia da, nire ustez, gaur egun beraien izateko era hori, naiz eta asko orokortzea den, asko resilienteagoa da gaur egun bizi dugun mundu orokorrarentzat. Askoz ere gaitasun handiagoa daukate egokitzeko munduak jartzen dituen kontrasan hoien aurrean edo hoiek kudeatzeko. Eta gure kasuan, ba, gu askoz ere erlijiosoagoak gara nahi baldin bada honela ikusi, rigoristagoak, parrokianoagoak ere uste dut garela, eta zentzurretan uste dut handik ikasteko dauzkagun gauzak ez daudela horren beste lotuta gure nazio izakera etniko edo dana alako jei, hor desberdintasun handiak daudelako, baizik eta gauzak nola egin. Iruditzen zait, Xabierrak planteatzen zuen krisi horretan, niretzat badago handi krisi horretan elementu handi bat, eta gu bizi gara gure dogma batzuen arabera. Baina dogma horietako asko erori egin dira gure krisi honetan, eta horietako bat ziur asko da lanaren kultura baten parte garela. Egia da, hortik gatozela, eta gainera eskualde hauetan hori oso nabarmena da, baina ez dakitan posmodernitatea edo gizarte berriekin, edo danok egazkin batean urtean behin joateko iturak hartu ditugunetik, uste dut gure lanaren kulturak ere bizi izan duela transformazio bat, eta gu jarraitzen dugu askotan gure dogmekin bizitzen eta ez gure realitatekin. Orduan, errealitatea eta dogma horren artean hobeto egokitzen diren alderdiak dira, eta Xabierrena zentzu horretan eredugarria da, bizi irauten hobeto moldatzen diren. Uste dut hori dela gure desberdintasunetako bat kataluniarrekin, gizarte zibilanekin. Eta mobilizazioarentzat aukerarik ez dut esaten Katalunian egin duten bezala, hori ezinezkoa da. Nola ekarriko genuke ona mobilizazio bat zeina adibidez? Hor daukagu gure esku dagoen mugimendua, ez? Baina Kataluniakoak zehozer euki badu izan da batu egin dituela eskaera ezberdinak, ez? Hemen... Bai, baina adibidez, hiru aste burutan Bilbon elkartu dira 33.000 eta 44.000 pertsona. Milagro bada, milagro politiko bada Europaren testu inguru honetan gure gizartean hori gertatzea. Gure arazoa ez da ez garela mobilizatzen, da horri ematen diogun balioa, eta horrek ze puntutaraino egoera desberdinak ekartzen dituen politikoki edo ez. Osea, zertarako balio digun mobilizazio horrek, ez horren beste kapazak ote garen, presoen alde urtero elkartu egiten dira, 10.000 pertsona, ez bakarrik egun horretan, baita dinamiketan ere. Kapazak gara hortik beste eskenatoki bat irekitzeko, ba orain Frantziar estatuan badirudi baietz, aurretik hemenez. Ez da horren beste kapazak garen, ikuste dut ere badaukagula momentu nahiko depresibo bat, eta ez diola erantzuten horren beste datuei, baizik eta gu datu horiek horietaz daukagun bizipenei, eta mobilizazioarekin uste dut hori gertatu egiten zaiguna. Ez tala ez dugula egiten, baizik eta ez dugula baloratzen. Edo sinisten. Sinisten. Nik uste dut gizarte mobilizazioaz itzegin aurretik, eta itzegin behar da, eta gainera nik uste dut gizarte baten parte hartzea, mobilizazioa, hori beti da ona. Baina uste dut hori baino lehenago, itzegin behar dela, bueno, herri proiektu batean, gizarte mobilizazio horrek ze papel du, zer jokatzen du. Eta nire ustez,
alde ikuspegi horretatik, Kataluniakoak ez digu ezer berririk resolbitzen. Bizik eta guk geure buruaren baitan topatu beharko ditugu erantzunak, eta esango dut. Transizio politiko garaian, bazegoen bai ezkerra bertzalearen aldeko apostua egin zutenek, edo eta baita ere Gernikako estatutoaren alde apostua egin zutenen artean, bazegoen fede itxu bat, egitura politikoen bitartez lortu zitekeela hain zuzen ere nazio eraikuntza, eta adibidez, etako zuzendaritzak pentsatzen zuen konfliktoa nagusitzen zen gune batean negoziazio prozesu bat egon zitekeela, modu bateko edo bestekoa, eta horrek ekarriko zuela egitura politiko baten ezarpena. Baina oinarrizko tesian, abertzaletasun historikoan ere, pentsatzen zen, naiz eta erdi mailako egitura politiko bat hartu, egitura politiko horrek ekarri zezakeela hain zuzen ere nazioaren eraiketa. Nire ustez tesi hori, eta ez Katalunian gertatu denarekiko, baizik eta bereziki posmodernidade garaietan, tesi hori ez dut uste deusestatu egiten denik, baina erabat relativizatzen da. Eta erabat relativizatzen da, besteak beste, azteko, egitura politikoak indartsuena ere vulnerablea delako. Orduan, benetan herrigintzan ze papel jokatu behar du gizarteak. Ez? Gizarteak, zer da okio gizarteari. Nik esango nuke, eta hori bai da, ona, Kataluniatik ikasi genezakena, nik uste dut bilatu behar dela alde batetik egitura politikoak egitura politiko, gizarte beraren, gizarte zibilaren benetako protagonismoa. Edozein sistematan hitz egiten ari garelarik ere. Eta edozein estrategia politiko jarraitzen ari garelarik ere. Adibidez, eta hori gortzareko ez dago, joan beharrik nazio ere ikuntzara. Zerain hortan urte dezentetan ez adibide hon bat izan da. Eta zer egindu ba zerainek beste herri txiki askorentzat eredugarri izateko. Ba, hoxe, herria mugitu, parte hartze sistemak eraiki modu batetako beste, eta nola baitere, elkarte edo komunidade eraiki. Eta komunidade hori eraikitzea, herritarren baitan dago, eta ez bakarrik egitura politikoaren baitan. Horrek ez du esan nahi egitura politikoak hori babestu edo lagundu ezin dezakeenik. Bueno, nik esango nukeena da, niretzat oso importantea dela, herri bat bere buruaren jabe dena, eta herri bat mobilizatu egiten dena, herri horrek bere baitan dituen egitura politikoa ez aparte. Gau, nahi norbaitek esan dezake, bai baino, egitura politikoak ezinbesteko dituzuzuk babes bat emanai badima diozu herri nortasun horri. Hori ere parte batean egia da. Baino, esperantza guztia eukitzea, egunen batean eduki genezakeen egitura politikoaren bitartez herria egin genezakela, nik uste dut hori tesi hori bereziki gure gizarteetan ez duela funtzionatzen. Hori izan da, utzi da zu bukatzen, posetxu bukatu behar. Bai, barkatu. Hori izan da, nire ustez, gaur, ez dago, benetan, herri eraikuntzan, nazio askapenaren mugimenduan, edo erabakitzeko eskubidearen instituzionalizazio demokratikoan, egitura politikoak bakarrik ez dauka inolako aukerarik, baldin eta atzetik herri bat ez balin badago. Eta orduan, horregatik uste dut, mobilizazio hori ez da egun batean edo bestean kalera ateratzea bakarrik baizik, eta herri batek bere buruaren kontzientzia hartzea eta herri hori aktibatzea hain zuzen ere parametro diferenteetan. Bere lan munduan, ekonomiaren munduan, mundu sozialean, hori ez balin badago, ez dago, ez alderdi politikorik, ez egitura instituzionalik, herri askapena bideratu lezakenik. Hori gabi mugimenduak behar dira, ez? Ezin bestean. Hori da. Eta orduan, zubiak hemen nola daude? Bai, gizarte zibilaren eta instituzioen arteko zubiak, egitura politiko horren arteko zubiak, nola daude? Nola daude aliantzak osatzeko? Nola daude konfiantzak? Konfiantzak, igual, zuk esan duzu egoera depresibo batean, posmodernitatea aipatzen duzu, baina ez dakit ez ote dagoen gaindituta ere posmodernitatea, eta ez ote gauden beste fase bat begira, ez? Nun etorkizuna ere akaso ez daukagun oso argi ere, eta gehiago da noiz arte, biziraupen bat bezala, badaude filosofo batzuk hitz egiten dutenak orain, dala aro postumo batean bizigerala, ez? Nola bait begira, bueno, noiz arte, batez ere, kontuan izan da, lurrazala pikutara doala komiatartean, ez? Baina, akaso denbora muga bat
badaukagula, ez? Orduan zubiak nola nazioa ikuntza, bai, gizartea hor dago, esate duzu mobilizatzeko ez dauzkagula horren beste arazo, baina ze aliantza mota sortu daitezke instituzioen gizartearen artean pentsatzeko burujabeak ere izan gaitezke, ne? Mm-hmm. Izan gaitezke? Duan, nik uste dut nola uztartzen dira bi indarroiek, ez? Nik uste dut izan gaitezkeela, mm-hmm, eta horretarako lana egin behar dela. Mm-hmm. Gaur, nik esango nuke, orokorrean, gizartea eta herria, nahiko orokorrean, sistema bezala, nahiko desbinkulatuta dago ardura komunidadeari dagokion ardura politikoetatik. Eta horrek egiten du, hain zuzen ere, aparato politikoak, alderdi politikoak, eta beste alde batetik sistema instituzionala, nahiko bere aldetik joatea. Eta orduan, lau urtean behin, ateatzen geha, eta orduan ematen ditugu gure bozkak, baina gero nahiko sistema autonomoak dira. Egia da, badaudela adierazpen politikoak, adierazpen politikoiek batzutan izaera estetiko hartzen dute, baina badaude adierazpen politikoak, baina komunidade politikoaren enponderamentu batek, ekarriko lukeena da, bat alderdi politikoekiko sistemarekiko kontrol askozaz ere handiagoa, eta ekarriko lukeena da, baita ere, sistema instituzionalarekiko kontrola. Eta, nire iritzirako, bai alderdien eta baita ere sistema instituzionalaren mesederako. Baina hortarako, ez dira garairik errazenak. Mm-hmm. Ez dira garairik errazenak. Zergaitik, badagoelako errotik lanean hasi beharra, eta oso ohituta daude, bapatean resolbitzera nahi izatea gauzak. Soluzioak nahi ditugu, irtenbideak bere alakoan, uh-huh, bereziki gizarte postmodernoetan, nik ez dakit gizarte postumo batean gaude, baina bai, nik uste gizarte postmoderno batean gaudela. Osea, gure gizarteak dituen ezaugarriak, ekonomiaren ikuspuntutik, gizarte adierazpenen ikuspuntutik, komunikazio sistemaren ikuspuntutik, uh-huh, nik uste dut modernitate berantiarraren ezaugarriak direla. Ta hor, gauzak ez daude egun batetik bestera aldatzera egin behar da lan asko. Baina egiten balin bada, nik uste dut gizartearen eta herriaren ordua dela. Eta hori bai landu egin behar dela. Enpoderamendua. Gizarte bat enpoderatuta badaukagu aurrean, gurea. Edo depresiboa esan dezu zergatik. Bueno, depresiboa termino nazionaletan gure kontakizunak apurtu direlako eta herri batzuk ez ditugulako asmatu. Orduan gaur egun ikusten ditugun aliantzek ez diote erantzuten gu dauzkagun bizio orokorrei. Zanik, ulertzen dut zeintzuk diren razionalki EAJak dauzkan arrazoiak PSE-rekin gobernuan egoteko, eta zeintzuk izan daitezken razionalki ere PP-ren babesa lortzeko arrazoiak. Baina oso zaila egiten zait hori razionaltasunaz aparte ulertzea gure herriaren termino historikoetan, alegia termino estrategikoetan. Eta ados nago Xabierrekin esaten duenean orokorrean ez dakitan depresio edo ansiedade handiarekin bizi egiten dela hori, eta argi dago akaso pentsatzen genuen aurreko fase historikoaren amaierak ekarriko zula beste bat berez. Eta hori ere oso lotuta dago aurreko fasea horren amaieraz geneuzkan ideiekin, danon geneuzkanekin. Oso lotuta zegoen negoziazio bati eta negoziazio horren implementazio bati. Hori ez dagoenean denborak luzatu egiten dira, eta guk buruan geneuzkanak hasi egiten dira azteko erabat humanoak ez izaten. Tartean helduagoak egiten gara, zahartu egiten gara, ez dakigu ze puntutaraino ikusiko ditugun guk buruan geneuzkan gauza horiek, gauza batzuk ikusi ditugu, baina beste batzuk ez ditugu ikusiko, edo ez dakigu ikusiko ditugun. Presori gabeko herri bat ezagutuko dugu, gu bizi garen bitartean, horrek zezan nahi du, 300 pertsona horien etorkizuna zein ote da. Ni guztu otor galdera horiek eragin egiten diotela politikari. Eta edo politikaz orokorrean dauzkagun bizipen horiei. Eta
leno ere pentsatzen genuen egongo zela gerta egon zitekeela gertaera bat pizgarri hori guztia aldatu zezakeena. Eta uste dut maila batean gero eta zailagoa ikusten dugula hori, eta kontrasankorra delako. Alde batetik onartu egiten dugu mentalki denbora behar degula, pazientzia estrategikoa behar degula, gauzak aldatzeko ez direla egun batetik bestera aldatuko, baina beste alde batetik ere ikusten dugu historia azelerazio prozesu ikaragarri batean dagola. Ari garela bizitzen gertaerak daukatenak izaera iraultzaile bat. Ez iraultzailea termino ezkertiarretan, baizik eta sistemaren aldaketaren zentzu horretan. Eta aldi berean oso zaila da hori kudeatzen, kontrasan hori kudeatzen. Alde batetik eguneroko gertakariek aurrekoa jan egiten dute, oso azkar aldaketa kultural eta teknologiko izugarri baten aurrean gaude, eta bitartean pazientzia eskatzea onartuta ere herri bezala dauzkagun denborak eta legegintzaldi baten denborak ez direla berdinak, komplikatua da. Nik alare esan egiten dut, uste dut gu geunden momentu oso berezi batean historikoki, eta uste dut gure klase dirigentea edo klase politikoak ez diola horri behar bezala erantzun. Eta da, gu geunden belaunaldietan pentsatzeko, eta gure klase dirigentea dago pentsatzen legegintzaldietan. Eta nik onartu egiten dut, lehen esan dudan bezala, legegintzaldi honetarako behar batzuk eduki badauzkatela alderdiek, baina nire ustez bizi izan degunagatik eta bizi nahi degunagatik geunden momentu batean non gure eztabaidak izan behar zuten geroz eta gehiago belaunaldiei buruzkoak eta ez horren beste legegintzaldiei buruzkoak. Ezuk burujabetza aipatu dugu, ez? Ta esaten duzu gizarte bat burujabea beharra duela, ez? Nola ulertzen duzu, goazen Aristotelesen metodoa, nola ulertzen duzu burujabetza? Bueno, zure term azaldu nola egikaritu ere egiten da, ez? Nik uste dut bere buruaren jabe dan herri bat. Lehenik eta behin ezinbestekoa du bere izaeraren kontzientzia hartzea. Hori lehenengoa da. Nordan. Eta horren arabera jokatzea bere inguruaren transformazioan. Uste dut hori dela lehenengo baldintza. Eta horrekin batera bat hasten da transformazio prozesu bat, ez bakarrik egitura politikoan, baizik eta bere inguruan. Bai? Esan nahi dutena da, bere buruaren jabe da herri bat, da bere ekonomia sistema ekonomiaren jabe egin batean. Ezta? Edo da bere sistema sozialaren jabe egin batean. Eta da bere sistema kulturalaren jabe egin batean. Eta gero horrei gorputza ematen dio nahi balin bada, ba, hain zuzen ere egitura politiko batek. Eta egitura politiko horrei, ba, nahi balin badio, esan diezaiokegu, estadua edo beste edozein egitura. Eta esaten dugu, bueno, ba, egitura horrek nahiko gorputza duenean, ba, nolabaiteko erabakitzeko eskubidea duela herri batek. Baina ez dut uste hasi beharko genukeenik etxea teilatutik egiten. Alegia, hori ezinbestean importantea da, eta ni naiz lehenengo aldarrikatzen dudana Euskal Herritarron erabakitzeko eskubidearen instituzionalizazio prozesu bat garatzea, baina ez dut uste hori posible izango denik garatzea negoziazio prozesu baten bitartez, baizik eta benetan herria egiten dugulako. Ta maiz esan izan dut nik, zuk daukazunean herri bat egina eta osatua, gorpuztua, indartua, orduan negoziazio prozesuak askozaz ere modu eraginkorragoan garatu daitezke, baldin eta nahi balin bada erabakitzeko eskubide instituzionalizatu. Honen kontra, askotan erabili izan duen argumentua da, bai baino, zuk ez duzu herritarren indarrik lortuko, baldin eta egiturak ez balin badio horretarako biderik ematen. Baina hori da, etengabe gurpil bat, inoiz amaierarik ez duena. Gaur badakigu, gizarte zibilaren enponderamentu prozesu hori, posible dela, eta niko jarriko dituta adibide batzuk, posible dela, eta hori zenbat eta gure herria zenbat eta indartsuago egiten dugun, orduan eta erresiago izango da egitura politiko berri posible baten negoziazioa. Hau esan da, honek ezinbestean estrategia politiko bat ere eskatzen du. Eta estrategia politiko bat eskatzen du bi klabetan eritzirako. Alde batetik, eskatzen du,
herri ikuspegi bat desarroiatu behar da, eta ez hauteskundeak irabazteko estrategia bat. Eta hor, uste dut, autokritika egin behar dugula denok. Ez? Nik bintzat uste dut, denok egin behar dugula. Alderdi politiko guztiek egin behar dutela. Eta falta zaigu, momentu honetan, herri perspektiba. Zatik, herri perspektiba daukazunean, orduan gai zara, diferentziak diferentzi, zure aurkari edo adversario politikoarekin herria bizkarrez urtzen duten gauzak ikusteko. Gara, momentu honetan hori falta da. Da hori rekuperatu egin behar da, hori desarroiatu egin behar da. Lehen zerak aipatzen du, Iñakik aipatzen du gure kapital politikoa, ez? Bueno, gure kapital politikoa ere, ni tartean, barruan, ba, krisian gaude. Krisi handi baten aurrean gaude, azkenengo urteetan izugarrizko deskapitalizazio prozesua eman delako. Bigarren elementua, sartu nahiko nukena, alegia herri estrategia bat desarroiatzeaz aparte, da hasi beharrean gaudela, relato orokorrak alde batera utzi gabe, relato partzialei heltzen. Zatik, relato partzialei heltzen ez balin badiego, ba, gauza asko konpontzeko gaitasunik ez dago. Adibidez, guk asko hitz egiten dugu autodeterminazioaz, erabakitzeko eskubideaz, eta hori dena, baino, bueno, baino konpondu beharko dugu adibidez gure hezkuntza sisteman gertatzen ari dena. Osa, guk daukagu momentu honetan hezkuntza sistema bat, benetako krisi bat bizitzen ari dena. Herri batek aurrera egin nahi balin badu, hezkuntza sistema sendo bat behar du. Eta behar duguna da jendea ondo formatutakoa eta exigentzia maila handiarekin. Eta hor krisi bat daukagu. Herri batek aurrera egin nahi balin badu, bere erakundetze prozesuan komunikazio esparru minimo bat behar du. Hor, gure komunikazio esparrua, da, Iñakik ni baino askoz gehiago daki, benetako krisia bizitzen ari da. Nik, larun bat zeak gau askotan joaten naiz, ba, ama bisitatzera, eta ordan, ba, badaia denbora bat, telebistan, esertzen gea, eta batzutan esaten dit. Jarri zazu, zera, lasestako, zera, debate hori, ez? Zer gertatzen ari da gure komunikazio eta sozializazio esparruarekin? Geroz eta, komila artean esaten dut hau, kolonizatuagoa dagoela. Orduan, batek aztertzen ditu mikrorrelatoak, ez? Eta konturatzen da, gure herriaren desbertebrazio prozesu bat eman dela azkenengo urteetan. Gauza askotan aurrera egin dugu, eta beste gauza askotan egin dugu atzera. Gaur daukagu hezkuntza sistema bat ez dagoena puntan. Gaur daukagu komunikazio sistema bat, ba, benetan revisio hon bat behar duena. Guk, tradizionalki, gure herrian izan ditugu bertako kapitaleko enpresa asko. Eta gaur, gutxiago ditugu. Eta bere buruaren jabe ekonomikoki eztan herri batek, erabakiak hartzeko izugarrizko zailtasuna ditu. Eta ikusi besterik ez dago, momentu honetan adibidez, Katalunian gertatu dena. Katalunian gertatu dena, mugimendu horrek, izan dezake bere eragina, baina ez da oso larria Katalunian sede fiskala Bartzelonatik Alicantera eramatea. Bueno, horrek badu bere ondorio politikoa. Baina hori Euskal Herrian gertatuko balitz, kontzertu ekonomikoarekin, eta bereziki Bizkaiko lurralde historikoan dauden enpresa batzuk esango balute, beren sede fiskala daramatela beste peninsulako beste edozein lekutara, momentu honetan gure erakunde sistemaren vulnerabilidadea izugarria da. Orduan, bai erabakitzeko eskubideak, autodeterminazioak, osea guzti hori landu behar da eta indartu behar da gure narratiban. Baina gero, gure herrigintzako narratiba mikro horrei, heldu egin behar zaio eta heldu behar zaio fundamentuz. Eta nire ustez, gu gea gizarte bat, azkeneko 30 urte hauetan, hau kontuz esan behar dute, gau bestela gero telebistan eman behar dute, ez da? Orduan, bazpare kontuz esan behar dute. Baina, begira, gu azkeneko 30 urteotan oso ondo bizi izan gara. Eta oso ondo bizi izan gara, ez geuk egin degunarekin, baizik eta bereziki, gerra zibila galdu zuten haiek eraiki zuten lanarekin. Belaunaldi hori izan da herri honi benetako ekarpena egin diona. Eta gu bizi izan gara oso ondo. Eta oso ondo bizitzen garenean, bazer egiten gara akomodatu. Eta egiten gara alpertu. Eta ia pereza ematen digu, goizeko 7etarako lanera joan behar balin badugu goizegi iruditzen zaigu. Bueno, baina denok ez gera ondo bizi, Euskal Herrian ere badago nor gaizki bizi dana, eta gero eta gehiago esango nuke. Nire ustez ez, nire ustez ni ez nagoa. Nik uste dut gero eta jende gehiago dagoela vulnerablea dana, ez? Emakumeak bakarrik, ez dakitzu guk. Utzia zutesia bukatzen, ez? Eta gero zean.
Nere ustez, orokorrean, gure herrian ondo bizi gara. Horrek ez du esan nahi ez daudenik sektore batzuk, okarrago ondaitezkenak, esklusio maila dagoenik. Baina orokorrean, gure gizartea da Europako gizarterik aurreratuenetako bat, ongizate mailako zeak aztertzen bali badituzu, dira, indikadorerik onenetako bat dauzka. Zer eman da prozesu hortan? Ba, vitalizazio falta ikaragarri bat. Akomodatze gauza ikaragarri bat. Eta nire iritzirako, akomodatze horrek ekarri duena da, gaur asko kostatzen dela gizarte bat politikoki aktibatzea. Beste gauza bada, botoa ematea, laburtean behin. Baina politikoki aktibatzeko gure gizartea eroso egibizi da. Nire iritzirako. Zure iritzirako? Ados nago parte batean. Iruditzen zait krisiak ekarri dula pobretze orokor bat ez teguna gaur egun neurtzen ari. Eta diskurso ofizialek izkutatu egiten dutela errealidade bat gordinagoa dena. Eta etengabe behartzen, eramaten gaituzte da konparatzera Espainian bizi duten errealidadearekin. Eta orduan gu bihurtu gara, nire koinatak deitze dio, zure eskailerako tortilla patatako txapelduna. Olako zerbait, ez? Autokomplazentzia bai, batzutan. Eta arrogantzia puntu bat, eta prepotente, eta horrek guztiak generatu egiten du lanaren kulturarekiko bueno, beste harreman bat. Ni ados nago orokorrean, nik ikusten dudanagatik, gurean gerozetan, bale, kazetaritzak krisi bat bizi du, baina besteak beste bizi du krisi bat, bai bezeroen aldetik, ez dutenak ordaindu nahi berez balio bat daukan lan batengatik, eta baita ofizioa maite ez dutenen edo konparatzen duten, ez da git, pentsatzen dut hemen baserri inguruan berdina izango dela. Konparatzen baldin badezu baserriko lana horrek ekartzen duen guztiarekin eta fabrika batean dauden soldatak eta bar, ez dut uste bideragarria denik lehenengoa, ez? Ez dut uste orokorrean konparazioan gure gaur egungo mentalidade horretan gauza batzuk geroz eta komplikatuagoak bihurtu dira. Orokorrean uste dut hori onela dela. Baina horrekin batera dago diskurso triunfalista bat, eramaten gaituena dauzkagun erronka nagusietako asko kontuan ez hartzera, adibidez demografikoa. Ez dago politika publikorik horreta horri buelta emateko. Ez dago diskurso publiko erreal bat horren inguruan, alde bat migrazioarekin, adibidez uste dut ez dela asmatzen ari. Hezkuntza esan egiten da, eta egia da, unibertsaldu egin da, baina bere kalidadean arazo batzuk eduki badauzka. Horrekin batera, inork ez du ezer aldatu nahi. Denok nahiago dugu gauzak egiten ditugun bezala egiten jarraitu, naiz eta jakin oker daudela, horiek aldatzea baino. Eta hori uste dut orokorra dela, berdin gertatu egiten dela fabrika batean, edo hezkuntza sistema. Bai, akaso soluzioak lehen aipatu ditugu, nahi ditugu soluzioak, ez? Eta privilegioak eta euskagunok, bai, gutxieneko bizitza, bizimodu on bat daukagunok ere privilegioak ez ditugu galdu nahi, ez? Baina, goazen bentsatzea egin dugu gure gizartea nola dagoen eta egia esan, ba, esan gure emozionalki ez gaudela ondo, ez dakiz zein da, gero beste gauza asko daude, ekonomia nahi dituzun arlo guztiak, baina emozionalki ez dakit, ere ez? Baina pentsatu dezagun, bai, badauzkagula zumeak, nolabait, egiteko gizarte eraikuntza hori azpitik, gero juteko egitura politikora, ez, nola baitere, eta pentsatzeko bakoitzak gutako gutxien, ez hemen gauden bakoitzak pentsatzeko polis horren kide bat gerala, ez, eta gure eskuekin egiten dugun hori, eraikuntzarako beharko, balioko duela, ez. Ze herramienta dauzkagu hemen, esate baterako Katalunian ANC egonda, Omnium egonda, ez? Hor egin dute zeo zer landu, ez? Denbora luzean esango nuke egon direla lantzen, ez? Akaso ez dakit modu kasi erlijioso batean edo, ez? Baina, hemen Omnium ez da eusko ikaskuntzaren oso desberdina. Hori ba. Eta datorren urtean ba. 100 urte betetzen ditu. Kongresu bat prestatzen ari dira.
kapazak izango gara hor egiten ari diren lanak herri gisa kapitalizatzeko edo segituan topatuko gara bere gure betiko dinamika parrokiano eta klientelar hoiekin. Ba, nik zalantza daukat. Ez dut uste dut badagoela momentu honetan, bueno, egonda Kataluniarekin moda bat eta moda hori pasatzen ari da. Kontuz biekin, kontuz modarekin eta kontuz antimoda berri honekin. Herri honek gauza handiak egin ditu eta ez gara, ni uste dut daukagula arazo bat horiek baloratzeko orduan. Eta adibide bat jarriko dut, beti berdina jartzen dut. Fagorren erorketaren ondoren, ez dago kapitalismoaren historia osoan, onelako masa laboral, langile masa bat, bere enpresen barruan berkolokatzeko, esfortzua eta gaitasun auki duen esperientzia bakar bat ere. Eta oso kritikoak izan gaitezke Fagorren kudeaketarekin, nola heldu ziren horrea, ea diru gehiago sartu behar zuten, edo gutxiago, edo lehenago itxi behar zuten, bakoitzak bere iritzia izango du horri buruz. Baina ez dago kapitalismoaren historia osoan, adibide bakar bat, non talde, onelako talde multzo bat, elkartasun printzipioen arabera, berkolokatu egin den, enpresa baten barruan, onelako krisi baten ondoren. Badaude estatuak salbatutako enpresak, badaude berkolokatutako zea beste holding handi batzuk, baina ez dago onelako esperientzia bakar bat, eta hori gertatu zaigu hemen duela lau egun. Osea, uste dut, gure arazoa ez dela unibertsitatean adibidez mailarik ez dagoela, baina egia da katalanekin konparatuta adibidez, beraien unibertsitate guztiek sistema bat osatzen dute, duela urte pila bat. Eta orain gurean hemen ez gara kapazak antolatzeko euskeraz izango den, internet bidez emango den unibertsitate bat, hemen dauden ikuspuntu parrokian hoiengatik. Osea, uste dut, gauza asko egiteko kapaz gara, gauza asko egin ditugu, uste dut gure arazoetako bat dala, horiek ez ditugula balion jartzen, baina aldi berean oso prepotentea gara, oso arrogantea gara egin ditugun gauza batzuekin, eta horrek mugatu egiten gaitu aurrera egiteko. Eta berriro diot, guztietan, azkenean kalkulo politiko horretan, kalkulo politiko hori ez dago herri perspektiba batetik eginda. Gehienetan, egoten da, interes partidario batetik eginda. Eta horre generatu ditu lan egiteko eskema, erreproduzitzen diren eskema batzuk. Eta horrek asko mugatu egiten gaitu. Baina Kataluniarekin ere uste dut, tentu zibiliar garela lekzioak jasotzen ditugunean. Uste dut adibidez, beraiek asko hobeagoak dira saltzen gu baino. Baina ez dira hobeagoak produzitzen. Zein da gure arazoa? Hemen, lan egiten duenak ez du saldu nahi, edo ez da arduratzen saltzeaz. Eta saltzen duenak ez du bereziki lanik egin nahi. Duan, karo, horrek sortzen ditu beste desoreka batzuk sortu egiten ditu. Osa, uste dut, eta gero ere, klase politikoari buruz, uste dut, honestoak baldin badira, orokorrean esango nuke, inori ez zaiola gehiago gustatzen daukagun herria. Osa, eta beraien politika publikoetan, orokorretan ez bakarri gobernuaren aldetik, Osa, gure klase politikoari ez zaio gehiago gustatzen daukan herria. Osa, ez. Bueno, nahi gauza batzuetan bai. Nik uste dute gauza batzuetan asmatu degula eta beste batzuetan ez. Nik pentsatzen dut guk orain bizi dugun egoera parte batean esplikatzen dela bereziki abertzaletasunaren eremuan ematen den zatiketa bitarteko. Guk izugarrizko energia soziala duen herri bat, gea, eta gaur oraindik ere, bagea. Baina azkeneko 40 urte hauetan konsumitu ditu energia sozial ikaragarriak. Eta egon da alako, zera, antagonismo problema bat, neurri handi batean gizarte zibila fagozitatu duena. Prozesu antagonikoak zirelako.
Da nik beti pentsatu izan dut, ez? Ezkerra abertzaleari kritika historikoa egin izan diodanean, naiz eta ezkerra abertzaleak bertute handiak ditu eta soziologia oso militante bat duen, baina kritika politikoa egin izan diodana izan da nola energia asko dedikatu dituen prozesu dialektiko bat planteatzea estatuari eta horrek eraman duen gizarte zibila batzuetan instrumentalizatzera eta zehatzera. Hori pasada, baina horrek ez du kentzen ez da ere abertzaletasun historikoak, ez? Garai batean, hain zuzen ere, herrian oso txertatua zegoena eta oso elkarteetan eta hainbat eta hainbat sareetan sartuta zegoena, bihurtu da baita ere, zera bate, gorputz politiko bat, sistema instituzionalean era bat enkajonatu dena, ez? Orduan, hor nire iritzirako gure iraganak esplikatzen du momentu honetan baita ere gu bizi dugun krisia. Nire ustez, osea, gizarte zibilaren reaktibazio prozesu hori funtsezko gauza bada. Zeren gizarte zibila indartsua duen herri batek bere prozesuen kontrol demokratikoa ezartzeaz aparte indarrak eraikitzen ditu hain zuzen ere gauza askori aurre egin al izateko. Nei Kataluniak egia da, inaki esan duena, salmentan enbidia puntu bat ematen dit. Eta gero, eskalan ematen dit baita ere. Ez, eskalan ere, zeren badu eskala bat, adibidez, nazioarteratzeko, auzia nazioarteratze dutenean, ba, eskala horrek eman dio izugarrizko indarra, eta gainera ondo egin dute nazioarteratze auziaz. Nire ustez, zuk aipatzen duzun bide horri ekitea, nola hasi diteke? Nire ustez, lehenik eta behin tesi zentral bat ezarriz. Eta tesi zentrala da, herri batek ez balin badu espazio komun bat indartzen, herri bezala desagertzeko aukera dauka. Naiz eta munduko erakunde guztiak euki, erakunde horiek vulnerableak izango dira, baldin eta ez balin badago, enponderamentu prozesu bat, eta ez balin badago espazio komun. Eta espazio komun. Adibidez, arrasa, kooperatibak aipatu ditu Iñakik, bueno, kooperatibak adibide oso ona dira gure herriaren relato parte batean nola autoeraikitzen diren. Ta, akaso, egunen batean, norbaitek erabakiko du Iberdrola Madrilera eramatea. Baina oso zaila izango da Mondragon taldeak Madrilera joateko erabakia hartzea. Situaziorik eta momenturik komplikatuenetan ere. Eta niretzako hori adibide hon bada baita ere ba, sistema unibertsitariorako edo beste hainbat eta hainbat esparrutarako ez. Eta nik uste dut, etorkizunera begira bidea hori dela. Eta gero, prestigiatu egin behar dira baita ere kontzepzio politiko batzuk. Eta gaur adibidez, ne ustez, abertzaleen arteko elkarlanari, elkarlan zintzoari, eman behartzaio baita ere hitzaldi politikoa, eman behartzaio relato bat, eta indartu egin behar da. Gaur oraindik, nik baditut lagun batzuk, ezker abertzalekoak, esaten dutenak, abertzaleen arteko lankidetzaren imaginarioak oraindik baduela trakzio kapazitate bat. Eta egia da, badu. Baina horrela jarraitzen balin badugu hemendi gutxira kuestio estetiko bat izango da. Orduan, nik bai uste dut abertzaleen artean ezinbestekoa dela oinarrizko gauza batzuetan urgentea dela lankidetzan zehatzea. Zer gertatzen da politikan posible ez balin bada hori? Ba, herritarrek hartu behar dutela horren gidaritza. Proiektuen bitartez eta hau zen bitartez. Zuk esan abertzaleen arteko esan geneza, espazio komun bat esan dezu, ez? Bai. Eta espazio komun hori hortik hasten ez baldin bada. Ze, hemen ez da gertatzen, Kataluniara begiratuta berriro, han ikusi da eskaera ezberdin asko batu dira antagonista zein dan oso argi uki dutelako, ez? Momentu jakin batean. Hemen antagonista horiek batzutan ez daukagu sentipena gure artean, abertzaleen artean, EAJ, ezker abertzalea, beraien artean, hortik nola eraikitzen da espazio komun bat, ez? Gure herriaren errealitateak askoz ere gehiago erantzuten dio Iruñako edo Bilboko errealitate soziologikoari, nire, zera, respetu guztiarekin, zeraingo soziologiari baino. Eta gure errelatoak askoz gehiago daude lotuta zeraingo
soziologiari Nafarroa edo Zaramagako edo bai, ze horri buruz ere nahi duen Itxaurrondoko zea horri kendu Guardia Zibil guztiak, Hori, bai, markatu, periferiatik, Hori interesantea da. Soziologikoki posible da horrela izatea, baina ez dut uste politikoki horrela denik. Alegia, nik uste dut gure herriko soziologia urbanoetan zalantzari gabe ez da ematen zerainen edo ataunen ematen dan herri konfigurazioa, ez? Baino politikoki, bai ezkerra bertzaleak eta bai Eusko Alderdi Jeltzaleak, tradizionalki, nahiko ondo kudeatu dute hori. Nahiko ondo kudeatu dute. Gertatzen dena da, horrek berak ere, denboraren evoluzioan, eramaten gaituela, beste elementu batzu konsideratzera, ez? Baina, oso nak zarete hau estaltzen, baina duela lau egun Podemosek irabazi egin dizue hauteskunde orokor batzuetan. Eta ari gara jokatzen hori gertatu izan ez balitz bezala. Berdin dio, ezkera bertzaleare berdin ari da jokatzen, Hernanin gertatu zitzaion. Ari da jokatzen hori Hernanin gertatu izan ez balitzaio bezala. Eta Nafarroan aldaketa posible izan da, inzuzen ere, claro. Mandato bat egon delako, hauteskundetara joan delako, hipotesi baten arabera, eta zan PSN-erekin ezinezkoa zela, ikusiko da urrengotan posible den edo ez den, baina behintzat aldaketa ezinezkoa zan beraiekin. Eta uste dut elementu zentral, oza gure, ni tasari naiz, ez nabil inori arpegiratzen bere fantasiak, nire fantasiak Lizarra Garaziren fantasiak dira. Ni garai horretan amestu egiten nuen, eta elkartu egiten ginen plazetan, eta bestu egiten genituen gauzak, eta pentsatzen genuen beste fase batetara eramango genuela herri hau. Ez nabil beste zertasari. Baina realitatea da, gure aukera bakarra herri hau independientea izateko dala dekantazio prozesu bat ematea. Eta dekantazio prozesu horretan ez dira dekantatuko gaur egun honezkero dekantatuta daudenak. Osea, askotan euskal politikan nire kritiketako bat izaten da ezkera bertzaleak EAJ-arekin jokatzen du desenmaskaramiento bat egitera, ez? Osa, bapatean, hemen zaudetenak eta bozkatu dio zuenak Xabierri, konturatuko zarete... Neri, baina Peperekin, zure alderriari, Peperekin ari dela gobernatzen, Peserekin ari dela gobernatzen, eta esango zu gaina, zertan ari nintzen ni. Eta horrengoan, bozkatuko dio zu ezkera bertzalei. Ez da honela gertatzen. Eta seguro Zerain, Idiazabal, Goierri, zea guztia horren adibide da. Ez da honela gertatzen. Orain, ezin dugu kontuan izan, ezin dugu planteatu gure herritarrak direla alderdiek herritarretaz daukaten ideia hori. Eta gure aukera bakarra independienteak izateeko da eskaintzea herri proiektu hobeago bat beste guztiak baino. Eta herri proiektu hobeago hori ez izatea bakarrik gure parametro etnikoetan, baizik eta bizi herri bezala dauzkagun gaitasun soziopolitiko eta ekonomiko hoietan. Ez dut sinisten ere jendea bakarrik erabakitzen duenik arrazoi utilitarioengatik. Hori teorian oso demostratuta dago. Azkenean jendeari galdetzen diozunean nongo azara, jendeak ez du esaten del estado del bienestar. Jendeak esaten du euskalduna, Katalunia edo Espainiarra. Baina egia da hemen badaukagula gaitasuna kompetitiboki gaur egun bere burua independentistatzat ez daukaten pertsona askok, herritar bezala independentziaren alde egoteko baldin eta guk egiten baldin badiegun eskaintzat hobeago baldin bada. Eta beago hori ez dago bakarrik lotuta, ez elementu etnikoari eta ez da bizi baldintzen elementuari. Batez ere dago demokraziaren elementuari. Gure aurrean daukagun estatua den defizita handiena da kultura demokratikorik ez daukan estatua da. Eta daukan aukera bakoitzean hori demostratu egingo du. Badakit ikusi dugu Katalunian ere horren mugak zeintzuk dira. Colau, En Comú, hori ikusi da. Ni DUI, ni 155, baina aplikatu da 155, eta esan zutena baino gauza gutxiago egin dituzte. Baina egia da, prozesu horretan, dekantazio horretan,
Ez dala ematen bakarrik krisiagatik, eta hori determinantea da. Ez dela ematen bakarrik humiliazio etnikoagatik, eta hori oso importantea da. Baizik eta eman egiten dela demokraziaren elementu zentral horregatik. Hobetzeko, ez? Ni herritar bezala Katalunia independiente batzu batean eukiko ditut eskubide gehiago Katalunia autonomo edo ez autonomo batean baino. Eta hori da niretzat elementu zentral bat gure kultura politikoaren elementu importantea izan delako. Ez dakize puntutaraino galtzen ari den. Igual horretan Nik, hola, batzutan konturatzen naiz, ez nuen espero, baina zartzen ari naizela nonbait. Ja, beti imaginatu izan du nire burua oso gazte bezala, eta gero, baina gero konturatzen naiz, nire kategoria politikoak agian ez dutela evoluzionatu zezakeen bezala. Nik ikusten dut gure gizartea geroz eta pluralagoa dela. Eta pluraltasun hori ez da manifestatzen bakarrik prozesu etnikoetan, baizik eta manifestatzen da demokraziari buruzko konzeptualizazioan, era guztietako dibertsitatean. Eta ez dago inolako zalantzarik dibertsitate guzti hori ez errespetatu bakarrik, baizik eta modu eraikitzailea zehatu behar dugula. Baina ez nukenik denen problemak konpondu nahi, nerea konpondu gabe. Ni naiz euskalduna, eta nahi momentu honetan urgenteena iruditzen zaidana da hain zuzen ere gure komunitatearen defensa. Eta orduan nik eszenario hontan zure komunitatea Deniz Itxaso ere bada. Bai, Deniz Itxaso ere bada, zalantzarik gabe nire komunitatea, baina nahi momentu honetan lehentasuna jartzen dut, hain zuzen ere Deniz Itxasok dituen nazio eskubide berdinak eukitzea nire komunitatekoek. Alegia, nahi ez dit balio adakolauren posizio politikoak, eta ez dit balio, besteak beste, hemen, esan nahi dut... Denizekin ari zara gobernatzen. Bai, baina hori beste kontua da. Ah, bale. Esan nahi dut, hori... Baina, abizatu. Bueno, utziazu esplikatzen, berk hau, honek bere demora behar du esplikatzeko. Bai. Galderatarako... Zean, adibidez, niri ez dit balio adakolauren posizioak, besteak beste, hemen herritar guztiak ez gaudelako plano berdinean. Alegia, batzuk badute beren nazioa egituratzeko eta nazionalizatzeko eta konstituzionalizatzeko eskubidea eta beste batzuk ez daukagu. Beraz, horregatik. Orduan, nik uste dut, osea, hori horrela den bitartean, nik eskubidea dudala sistema orokor batei begiratzea, baina baita ere esatea izu, ni nire komunitatearen defensa egin nahi dut. Eta modu errealistagoan, iruditzen zait, bereziki, gauzak asko estutzen direnean, herri honetan beti gauza beretsua gertatzen dela. Eta da, batzuk defendatzen dutela Espainiako sistema konstituzionala, aitzaki baten pean edo bestean, eta beste batzuk ezetz. Horren prozesu antagoniko batean jartzen direla. Eta nire konfiantza da, gaur oraindik, gure herriko sektorerik dinamikoenak abertzalen estrukturatan daudela. Eta beraz, nik nahi dut nire komunitatea defendatu. Beste kontua da, eta hori mai gainean jartzen den, kontraesan bezala jartzen dena, kontraesankorra da alderdi sozialistarekin eta alderdi popularraren babesarekin gobernatzea hain zuzen ere aipatzen dugun herri estrategia honetarako, herri estrategia bezala hartzen balin bada, zalantzarik gabe. Herri estrategia bezala hartzen balin bada, zalantzarik gabe. Orain, baldintza politikoak desarrollatu behar dira, hori horrela gertatu ez da din. Eta problema da, ez garela gai izan, beste baldintza batzuk desarroiatzeko. Eta horren ardura, egotzi behar zaio, seguraski Eusko Alderdi Jeltzaleari, eta egotzi behar zaio Ezker Abertzaleari. Ez da, gaia argitzen, bakarrik argudiatuz, bueno, zu kontra esanean zaude gobernatzen konstituzionalistekin edo 145 aplikatu dutenekin, eta beraz hori herri estrategiaren kontra duan. Nik asumitzen dut kontra esan hori. Nik nahiago nuke askozaz ere gure herrian abertzaleen arteko elkarlan horren ondorioz gobernu ariketa komun bat bagenu. Baina hori horrela ez izatearen ardura ez detuzte, ez? Egotzi behar zaionek bakarrik eragile politiko hori. Onartuta, izan da ere, ez gara nahikoak. Izan da ere, uste dugunaren kontra, akaso zerainen bai, baina herri honetan ez gara nahikoa. Baina nik pensatzen dut, gure herrian, bi eragile nagusi horiek, elkarlan bat egiten balin badute,
hartzen duten trakzio kapazitatea, horrek gainera ez du esan nahi gainontzeko sektorekin, adibidez Podemosekin edo beste eragile batzuekin. Pese, Deniz Itxasorekin. Hitz egin ez beharreztenik. Esan nahi, hori... Baina hori periferian egin da, ez? Itxasorekin kontatu egin behar dela. Eta nabe behar da, berari onartu minoriaren beto eskubidea. Hori da niretzat arazoa gaur egun. Baina hori horrela izan da ere, badaude gauza prebio batzuk. Eta niretzako gauza prebioa da, hain zuzen ere, herrikideen baldintza beretsuak eskuratu behar dituzula. Eta horretarako, nire iritzirako, momentu honetan abertzalen lidergoa funtsezkoa da. Baina ez bakarrik espazio politikoan egin beharreko ariketarako, baizik eta baita ere, eguneroko herrigintzan lana egin alizateko. Berani ataundarra naiz. Eta pasa ditugu urte asko, ez? Geure arteko liskar, inora eramaten ez zuten liskarrekin. Frontoia leku batean jarri behar zan, edo bestean jarri behar zan. Edo batek hau esaten zuelako, besteak hau esaten zuen. Orduan, historikoki, azkenengo urte hauetan sortu ditugun antagonismoak bitarteko, falta izan zaigu gaitasuna, perspektiba hain zuzen ere, ba gauza horiek gainditu eta beste egoera batean situatzeko. Oraindik egoera hortan gaude. Horrek eskatzen duena da nire iritzirako autokritika bat eta nolabait ere. Eta hori noizko. Espazio komun hori noizko. Adibidez, periferian, esango nuke periferia ulertu ondo, eh? Goierrin adibidez, beti igual iruditzen zaigu gerala zilugorra, eh? Eta gizuek esango ez, eh? Baina Nafarroan egin dira, konfiantza horiek lantzen ari dira bestera batera, ez? Igual antagonista nordan oso argi dagoelako? Igual hemen oraindik ere uste degulako frontoia zuk esaten baldin baduzu nun jarri behar dan besteak kontrakoa? Eta hortik nola ateratzen gera? Gure esku dago izan daiteke horretarako tresna bat? Izaten ari da? Bueno, nire ustez, lekurik zailena elkarlan horretarako Gipuzkoa da. Besteak beste Gipuzkoa da. Gehiago Gipuzkoa esango nuke. Eta zergaitik da? Orain bai. Ba, historikoki, azkenengo urteetan hegemoniaren arazo badagoelako eta orduan hori gainditu egin behar da. Gure esku bezalako eragileak garrantzitsuak dira, nik ez daukat inolako zalantzarik. Baino, hori esan da, ez da nahikoa. Ez da nahikoa, zeren gure eskuk egin dezakeena da, bueno, sozializazio ikuspegi batetatik, ba, gizarte mugimendu bat martxan jarri, aspektu estetikoetan azpimarra jarri, egun batean ekimen bat egiten da, hurrengoan beste bat egiten da, usnarketa bultzatu eta bar. Baina horrek eskatzen duena da, nire ustez, hortik haratago joatea eta benetan usnarketa plano luzeagoko usnarketak egitea. Eta hori egia da, orain, oraingoz falta da. Nik uste dut, gure esku da hori gauza asko eskertu behar zaizkiola. Baina aldi berean, eta ez ditut guztiak zerrendatuko, baina bat aipatzeko gutxienez, bueno, lehenengoa familia bertzaleen arteko harremanak hobetu ditu. Edo, bueno, antagonismo horiek existitu egiten dira, baina egia da gure esku dagoren prozesu horretan lortu egin dela etxaitasun batzuk mugatzea eta elkarlanerako toki batzuk irekitzea. Eta bi, kapaza izan da jendeak gauzak egiteko. Eta herri batentzat oso importantea da aktivismo hori. Aktivismoa oso elementu importantea da jendearen bizitzan eta herrien bizitzan ere onela da. Ona helduta uste dut bere buruaz gogoeta egin behar duela. Ze puntutaraino orain arte eraman dituen dinamikak eraginkorrak diren, efikazak diren egin nahi duen hori egiteko. Baina nik uste dut markatu duela momentu, bueno, komplikatu batean, gure herriarentzat oso komplikatua zen momentu batean, orain kontrakoa pentsatzen dugu, igual baloratzen dugu momentu historiko bat zela eta orduan beste gaitasun batzuk eduki behar zituela, ez? Nik ez dut uste honela den, nik uste dut benetan herri bezala bizitzeko momentu komplikatu batean eman digu klaraboia bat. Bai, behintzat, igo ditu gure ambizioak,
Osa, eta hori asko da, hori asko da. Eta akaso abertzaleen arteko, bueno, ba, elkarrekin egon, elkarrekin pentsatu herria hau, ez? Baina, elemento etniko, niretzat, nik esaten dute, elemento etniko horrek arazoak dauzka gure herriaren bieren etaniaia. Simbologia ez, eta... Gure esku dago hitza, hiru hitza hoiek ez dituzte ulertzen, ulertzen gure herriaren herri askotan. Badakit, oza, delirantea da, izugarria da, onartezina da, nahi degun guztia pentsatu dezakegu horri buruz. Baina errealitate bat da. Eta si, eta igual simbolo ni akordatzen naiz adibidez Bilboko estadioak eta Donostin eta da han gaztelaniaz eta urte bete edo bizitzen zeuden ikasleek arratsaldean ja egun osoko martxan eta ez ekiten ze gertatzen ari izan, ez? Kamisetak ikusten zituzten baino ez zuten ulertzen horri buruz ari zera. Bai. Bai, bai, oza, oso lotuta dago gure komunidadeari. Eta gure komunidadea oso ondo representatzen du. Baina, baina gure komunidade hori zer da? Deniz Itxaso sartu egiten da komunidade horretan, honetan ez. Ja, baina, baina bestean sartu barko nor... luke, eta orduan, niretzat adibidez, oso seinale txarra da, ze jende gutxik bozkatu duen kontra. Baina, bera, nik zeharen inguruan, ez? Gure komunidadean nor sartu... Deniz aipatzen dut, ezagutzen du alako. Bai, bai, ez, eta nik... Baina gutxiago, baina... Eta nik baita ere. Baina, nik, pixka bat, eta, badakit ez dela hori zure intentzioa, Iñaki? Baina, nahi... Orduan ez erantzun eta lasai. Ez, baina ez da zure erantzuteatik, baizik, eta mai gaina reflexioa jartzeatik. Badago Espainiako konstituzionalismoaren azpian, kokatzen diren, sujeto ez etniko eta kategoria unibertsalak erabiltzen dituztenak, nor baino Espainiako naziotasuna sutsuago defendatzen dute. Urkullu. Eta... Ez dut uste, Urkulluren kasua denik. Eta bestalde batetik... Pentsar, ez ez bozkatuko zuela, esan zuela, hori da gure lehendakaria, Aukera aukizun bozkatzeko eta esan jun. Hori da gure lehendakaria. Hori da gure lehendakaria. Aukera izan bozkatzeko eta ez joan. Eta, osea, Arantxa Tapia jun zan, Unai Rementeria egon zen aurrekoan. Uste dut... Zala, ez dizut zuri jo nahi Urkulluren makillarekin inondik inora, Baina uste dut, arazo bat daukagula ere ez badegu onartzen, oza, lehendakari honek gure maila jaitsi egin duela, mediokridadera bultzatu egin gaituela, eta termino nazionaletan guretzat, aro triste bat izan dela bere agintea. Nik iritzi hori errespetatzen dut, beste edozein iritziak errespetatzen ditudela, baino ni ari nintzen esaten badagoela euskal abertzaletasunaren kontrako kritika bat justua iruditzen etzaidana. Eta da, inzuzen ere, abertzaletasun hori konfiguratzen dela termino etnikoetan bakarrik. Eta ez dut uste horrela denik. Osea, euskal abertzaletasuna zerbait balin bada, da, bueno, bokazio demokratikoa duen gune bat, eta besteak beste, aberrigintzaren inguruan egin ditugun konfigurazioetan, behin ere ez dugu azpimarratu hain zuzen ere konfigurazio etnikoa. Eta komunidadea nork osatzen dugu? Ba, komunidadea osatu nahi duten pertsona guztiek. Eta hor sartzen dira alderdi sozialistakoak, sartzen dira alderdi popularrekoak, sartzen dira Podemosekoak, eta sartzen dira ba, beste munduko beste bazterretatik etorritako jendea. Kontua da, gutxieneko bat izan behar duela, proiektu abertzale horrek bere konfigurazioarako eskatzen duen printzipio demokratikoen onarpena. Bai, eta hori ez da... Lehenengo eta bigarren mailako herritarrak izatea. Ez? Hori da. Gu hemen gara bigarren mailako herritarrak. Gu hemen gara bigarren mailako herritarrak. Bueno, ados gaude. Eta orduan, eta bai. Printzipio hori onartzen ez duenak... Ba, claro, privilegioa aktibatzen du. Baina justu printzipio hori onartzen ez dutenak esaten dutena da, begira, zuk zure nazio etnikoa dekodifikatu egin behar duzu. Eta orduan egin behar duzuna da, inkorporatu behar duzu, ba, sistema universal, baino azkenean Espainiako sistema konstituzional universalera. Baina uste... Hori ni ez dago prest. Baina utzi egiten diegu, ez?
Porque legebiltzarrera baldin bazoaz, bueno, ikusten indarri, baldin badituzu indarrak eta ustez abertzaleak gehiago dira herri hontan, ez? Elkartuko bagina, edo konfiantza horiek landuko bagenitu, edo antagonista kanpoan bilatuko bagenu, bueno, baina, ez aldago... Gaur, joku zelaia ezartzen duena, ez da, zera, Gasteizko legebiltzarra, aspektu hauetarako, izek eta Espainiako sistema konstituzionala. Lurduan ez da bilaterala, eske gure buruari gezurrak esatezkiogu, eta ez, ezin dugu unilateralki aldatu. Osea, bi gezur... edo gutxienez egia ez diren bi dogmaren arabera ari gara jokatzen, eta jendeari hori ari gara esaten, alde batetik bilaterala dela, eta ez da honela, ez da honela, ez daukagu harreman bilateral bat estatuarekin, eta beste alde batetik unilateralki aldatzeko gaitasuna daukagula, eta hori ere Katalunian demostratu da, ez dela horrela. Luego, zentu horretan krisian daude, gure relatuak. Bai, bai, justu hortik hasi naiz, gaur gure interbentzioaz, zeren bilateraliari buruz hitz egiten danean, edo unilateraliari buruz hitz egiten danean, badago konbentzimentu bat, gure erabakitzeko eskubidearen instituzionalizazio prozesua, posible dela ariketa instituzionaletik egiten den ariketa bat bitarteko. Eta fede hori ondo dago eta errespetagarria da, baina erori eginda. Besteak beste, edozein herrik, munduko edozein herrik, indarra balin badauka, azkenean, edozein prozesutan, bukatzen delako negoziazio prozesu batean. Baina negoziazio prozesu hori baino importanteagoa da, zu negoziazio prozesu hortara eraman zaituen indarra, eta eraman dezun gorputza. Eta guk asko hitz egiten dugu, negoziazio prozesu hortan jarraitu beharko genuken ereduari buruz, izan eredu unilaterala, edo izan eredu bilaterala, eta oso gutxi hitz egiten dugu, benetan nola gorpuzten dan herri hori. Eta nik uste dut, debatea eraman behar dela, momentu hontan, puntu hontara. Ukatu gabe, gure herriaren erakundetzei dagokionean, ba, printzipio batzuk edifikatu behar ditugula, eta printzipio horiek ba, eraman behar ditugula alde egun eta urrutienera, oso ondo. Baina momentu honetan guk herri bezala daukagun erronkarik importantena da, bestela unilateralidadea fikzio bat bihurtzen da, eta efektivamente bilateralidadea fikzio bat bihurtzen da. Horregatik, justu, lehen aipatzen nuen, krisi izugarri baten aurrean gaudela. Besteak beste, nik askotan esan dut, ez? Etak eta ezker abertzaleak aldaketa estrategikoa egitea erabakitzen dutenean, erortzen da, bai, erortzen da mundu bat, eta mundu hori sartzen da transformazio sistemiko batean. Baina ez da bakarrik mundu hori erortzen. Erortzen dena da hori baino zerbait gehiago da. Eta baita ere erortzen da, ba, hain zuzen ere pentsatzea, ba, guk gaur egungo sistema instituzionalak duen indarrarekin badaukagula gaitasuna Espainiako sistema konstituzionalen eragiteko. Bueno, Katalunian ikusi da hori itzela posible, baina ez da Kataluniara joan beharrik ikusteko hor dauzkagun zailtasunak. Eta azkenean, 30 urte hauetan, ba, nik uste dut espazio askotan indar asko galdu dela, hain zuzen ere, egunen batean, berdintzaitze eredutako negoziak eta prozesu bat provokatzeko ez. Ze panorama, eh? Bai. Eman barko diogu itxan. Estau depresio, hau deprimente. Bai. Así que begira, igual egingo deguna da, ze galdetu behar nizuen, eta orain bai, hiru hitz, ze nik uste luzatu egin zaigula, eta jendeari hitza emango diogu galdetzeko, baina orduan, ez dakit erantzuna, baina orduan, ze esaten diazue, gure esku dago? Edo hori ere ez da egia. Bueno, nik uste dut, gure esku dagola dela gure herriak momentu honetan daukan altxor bat. Eta altxor hori egin behar da zaindu, mimatu, gorpuztu, kualifikatu eta baliabideak eta hori gure herriarentzat zalantzarik gabe ona izango da. Nik uste dut gure esku dagok efektibamente fase bat egin duela eta uste dut gure gizarte zibila aktibatzeko lanean eta premian lortu behar duela baita ere ibilbide bat egitea. Nik uste dut gure esku dagok behar duela alde batetik bere ibilbidea akumulatu duen indar hori eta egin duen lan horretan jarraitu egin behar duela. Eta beste alde batetik
irakurketa globaletatik baita ere irakurketa politiko batetara pasa behar dela. Dialogo politiko batetara pasa behar dela eragile politikoekin. Zeren gure esku dago gauzak egiten ari den bitartean gertakari politikoak gertatzen ari dira. Eta ez dago momentu honetan gure herriaren irakurketa bat egiterik jakin gabe adibidez, ba Eusko Legebiltzarrean autogobernuko ponentzia bat negoziatzen ari dela eta negoziazio horrek klabe batzu dituela, eta orduan irakurketa global batetatik eta batzuetan nahiko idiliko batetatik, bere funtzioa bete duena, baina nahiko idiliko batetatik, uste dut pasa beharra dagoela, nolabait ere irakurketa kualifikatu eta prezisoago batetara. Baina nik uste dut gure esku dago altxor badela, eta gure esku dagoen egiten den lana dela lan zoragarria. Nik gure esku dagoko uste dut ekitaldi aldudan gehienetan parte hartu dut, eta ez dira gutxi, eta jarraituko dut parte hartzen. Bai, tamen gaude, eta eskertzen dugu, gonbidatu izana, benetan lan itzela egin delako. Baina pentsatzen dut, egituraz baino zerbait arago ari zinela, ez? Bai. Gure esku dagoen, ea posible den, ea egin dezakegun. Ni konfiantza handia daukat gure herriarekin eta gure komunidadearekin. Konfiantza itxua, edo miopea gutxien. Eta benetan uste dut herri honek gaitasun handiak dauzkala. Orain, denbora ez dakit gure kontra ari den, baina denbora pasatzen ezin dugu utzi. Eta iruditzen zait gure kezkak ez direla berez euki beharko genituzkeenak edo ez diotela erantzuten benetan orokorrean hitz egiten degunean onartzen ditugun benetako kezkei. Orduan egia da ansiedade hori oso txarra da, egunero ezin gara sartu dinamika batean non eramango gaituen estres era horretara, batez ere ez delako koherentea gurek egiteko moduekin, baina aldi berean uste dut prozesu batzuk aurreratu egin behar direla. Eta hori ez badugu egiten, ba, gurea ere luzatu egingo da. Eta adibidez, Kataluniarekin uste dut, gu oso momentu txarrean harrapatu gaitu Kataluniak. Osea, ez da beraien kulpa, gurea izatekotan norbaitena, gurea da. Baina uste dut horrek ere koste bat daukala guretzako. Osea, gu beste momentu batean egon izan bagina, beste era batetara biziko genuke Kataluniako prozesua eta guk ere beste harreman bat eukiko genuke edo beste buruz esaten ditugun lezio hoietatik beste eginkizun batzuk aterako genituzken. Eta oraingoan, ba, nire ustez izan da oso kontrasankorra. Alde batetik mirespen handi bat, beste alde batetik ez genuen sinisten horraino helduko zirenik, beste alde batetik denbora guztian uste dut ari garela pentsatzen ze puntutaraino arrazoia ematen diguten gertaerek, eta hori da gure arazo handienetako bat. Osea, arrazoia izatearen danok onelakoa gara, humano guztiak eta euskalduna, ba ez dakit gehiago edo gutxiago. Baina Kataluniari buruz hitz egiten degunean, gehienetan jendea entzuten dut bere buruaz hitz egiten eta ez Kataluniari buruz. Eta bere buruaz hitz egiten termino horietan, alegia, ze puntutaraino arrazoi eman dizun edo ez Katalunian gertatu denak. Eta uste dut ezin degula honela egin, Kataluniarrak oso desberdinak direlako gurekin alderatuta, eta horrek ekartzen durako, ba, bueno, itzulpen automatiko horiek egiteko arazo handiak.